oso... Baina... Badute zerbaiten beharra eta, bueno, hor ikus daiteke, bien bitartean, tartea, zenbatekoa den, metro batzu badaude, kamera honen ikuspegiak engainatu ere egiten du. Bai. Eta orain, Kornillet izan daiteke? Bai, Kornillet hori. Bruno Kornillet. Hauek aurrean doazen gizona. Etxabe be hor aurra horrien dago. Bai, Claudio Chiappucci, Eric Maesler, Rolf Gold, eta Fede Etxabe aurreneko lautokietan. Bien bitartean, lasterketa buruan, Álvaro Mejía, Steven Rux, Miguel Indurain eta Gianni Buño. Ondi joan, danak usteko dek gaule uste dut hemen mundialen. Atzo, karra politizemo zan, gaukue oso. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Ez da asko falta hori jakiteko. Kilometro perdi kituko die. Laster sartuko dira azken kilometro iragazten duen pankartapean. Lasterketa buruan diren lau gizon hauek. Eta beraz, estugarren korritzen ari den munduko txapelketa, une batetik bestera erabakiko da. Gianni Buño, ritmo aldaketa egin du. Ez, errelabo bezeiteraz, berak aparta binda. Zartari ja lau bizkarra lebetan, baina niko bentaja berule uste, ja, azken okrimendo sartzen ari dira. Kornilla datoratzetik, baina... Hemen gertatuelik nada, bueno, suplez du bat egin, bueno, atzeko sartu, baina... Ja, ez da distantzia egin. Álvaro Mejía, Steven Rux. Tapia bekin gogoratu, Miguel Indurain eta Gianni Buño ditugula. Gianni Buño, ja, hirugarren izan zen, Japonen. Etxabe aurreko grupotxoa desartu da, atzetik. Amairu segundo bentakei berue. Amago segundutako diferentzia dago, eta hor dago, kilometroa iragartzen duen karteltxoa. Indurain, Buño, Mejía eta Rux dira aurrekaldean doazenak. Indurain egatzen jarti gure dau, roki pasara egiteko. Ruk, uko io, eta oin beradoi Buño nazien jarten. Podiuma behin uste dut, baduela Miguel Indurainek, gauzak normalean joan da. Bai. Eta ja urrelako borroka horretan nola erantzuten duen Nafarrak. Frantziako zurra irabazi berri duen Miguel Indurain da, Gianni Buño, Steven Rux eta Álvaro Mejiarekin batera lasterketa buruan azken kilometroan sartuta. Kolombiara gurtzen da. Lau gizona, kolombiararen erasoaldia. Flojo izen da, oza, que oine uten da bena betzen jurtan ben. 3 metro da azken reta. Elkarri begira normala den bezala. Álvaro Mejía, Gianni Buño, Miguel Indurain, Steven Rux. Buño. Ikus ezagun ze gertatzen den, egun historiko izan baitaiteke Euskal Txirrendularitaren zan. Miguel Indurain da hor aurrekaldean, hor da. Gianni Buñoren atzean jarritan Miguel Indurain, hor urrea dago jokoan Jan Andreu Estugarten, ikus ezagun Buñoren zaturrea. Buñoren zaturrea, Zilarra, Ruxentzat, eta brontzean Miguel Indurainentzat. Laugarren, Álvaro Mejía. Jan Andreok, munduko txapeldun berria, Gianni Buño italiarra. Hor duzue munduko txapeldun berria. Pronostikoak bete egin dira goizik behera. Talderik indartsuena Italiak zuen. Eta italiarrek bikain erantzun dute. Erasaldi guztietan izan dira, lasterketa goizik behera kontrolatu dute, eta azkenerako taldeko gizonik indarretsuena utzi dute, eta gizon horrek ez dutxe egin urre erabaki duen espin horretan. Gianni Buño, munduko txapeldun berria. Zilarra, Steven Rux, holandarraren zat, eta brontzean Miguel Indurain, euskaldunaren zat. Beraz, brontzezko domina bat, estatuko txirrindularitzak hemen Estugarten lortu duena. Historiari begiratuz, aurrez esan dizugu brontzeak zirela momentuz lortutako domina bakarrak, eta gaur beste bat gehitu behar zaie Ramon Saez, Luis Ocaña eta Juan Fernandezek lortutako domina hoiei.
Miguel Indurain euskaldunak hemen estugarren lortu duena. Esan bezala, munduko txapeldun berria Jani Buño, eta hemen gure aldamenean. Fede, Xabe, Fede, zer moduz? Bueno, oso nekatuta baina ez da. Pena, Indurain hor aurrean laukotean izan eta Bronterekin konformatu beharra, pena pixka bat bai bintzat. Bueno, penie baina posible bai, ez da. Bueno, iruguelta falta dizela karreri oso txartaukigu. Eta, bueno, medalli lleva oso importante da. Fede, lasterketako momenturik erabakiko horrenetan, punta izan zara eta gainera erne. Azkenean ze gertatu da, ezakit, hor atzean gelditzeko. Bueno, nire bizinu izan da, han iruro geratu bari zin iruguelta falta dizien betara, eskapadarik ez egoti, ez da korte guztian egoteko. Ni oso ondo gonaz, eta klaro, ala lanaren ezkero, gero oso gatsa da ez da eurrin egoti, baina, bueno, nik izu dute amargarren edo jotela eta oso ondo gulazta. Beraz, taktik aldaketerik ez da izan hau da. Indurain entzal lan egin duzue, baizu, bai Delgado eta bai gainerakoe. Bueno, guk egin Indurain eta bai Pedro entzakon jogu lana. Pedro buelta bi falta dizela atake deu. Bueno, eta gero han joan esfuerzo, kauen ezin izan dugu irabazi, baina bueno, gubeto de ondo jogo lehen esatu dure, ziru buelta falta dizien egontan modun karreriaz, medallietatik oso ondo ongara. Zede, zu uste baino beto. Iztera esaten zena ez dela ondo, guk behin eta berriz esaten, ibilbide autobizako segoki atera eta postun egin zenezakela, zu ez ez, baina garbi dago ondo zaudela, eta postu horrek nik uste merito handia dituela gainera. Bai, eta nik karreria ezi baina harino batzu, dezango oso ondo nagoela, eta, pero bueno, nik oso karrera online jot, eta, bueno, posi nau. Ez zitzuk galdetu behar datorren urteko kontuetaz, badakit ez duzula ezer entzun nahi, oraindik ere zalantzan baitzabiltza batera edo bestera, baina denboraldi amaierako, denboraldi amaiera honetan gelditzen diren probetarako puntuan zaude Frantziako turra ezenen korritu, baina orain izan ditzakezun konpromisoetan ondo erantzuteko moduan zaude. Bai, bastante ondo nago eta baina temporada amaitxu arte, nipetu dut oso karrera honak egin ezela. Eskerrik asko Fede Xabe, mila esker, Euskal Telebistak hemen estugarren duen komentarista post honetaren hurbiltzagatik, egia esan ez da bateren lan, errezaudena jadanik jendez bete baita, eta Jaun Andreok gogoan izan ezazue, urrea hori irudietan ikusi duten gizonaren zaraz, baldin bada ere, Euskal txerendulari bat podiumean izango duela Estuarteko munduko txapelketan egor duzue, ailegaera eta pronostiko guztiak betez, laukote horretan aukerarik gehien zuenak, Jani Buñok irabazi du munduko txapelketa. Egun bakarreko lasterketarik handiena, PICPren zerrendarako Jani Buñok bereren toki hori ondo baino beziutatuz, gaur ere 200 puntu bereganatu ditu. Une batetik bestera izango da podiumen, eta esan bezala podium horretan, tokirik araienean Jani Buño izango dugu, ondoren Zilarra Holandaren zat, Steven Ruxen zat, eta brontzea Miguel Indurain euskaldunaren zat. Gogora ezagun, hilaren 13an hemen Estugarten hasi ziren munduko txapelketa hauen dominategian, urrezko dominarik gehien Alemaniak lortu dituela, bigarren Holanda, Alemaniak 6, Holandak 3, eta 3. tokian orain Italia jarri da, Frantziarekin berdindurik, urrezko fina domina.